Epa, ze moduz? Bueno, gaur uretara salto ingo dugu, uretara jungoaz, eta gaur 3 kirol ekarri ditugu. Lehenengoa kanoa, bigarrena surfa eta hirugarrena igeriketa, zeingo dugu. Bai, hori da, igeriketa, eta gainera, nire lagun handi batekin, Markel Alberdik. Euskal Kirolari, egoitz txurruka. Markel Alberdi, arratsaldeon, ze moduz? Bueno, hemen dakagu laguna, kirola izapeti ondo, eta nik zurekin bai, por supuesto, 26 urte ibartarra. Markel, bueno, esan bila da, Espainiako rekorra izin bai, marka dakazula, eta gaztia mazortzi, zelan goratzen duzu, momentu hori? Lehenengo ginen 2014an, berotaratzi 25, eta 2015an berotaratzi 18, eta egisa izan, bada zerbait nik ez neban espero inoiz. Orduan, 2014an inneban esan neban, ostra, bain indot, ez neban espero eta inneban, orduan, gero jarraitu neban esaten, bueno, segaitxik ez neria hobetu. Eta hobetu zinun, eta gero Riora bebai. Hori da. Jo, nik, bueno, zeu ezagutzen zaitut, txillerretik eta aspaldi, baina, ze momentu izan biladan, holako joko olimpikoetara jutia, Riora jutia, edo zen ez da juten? Bai, gainera, bueno, suertia beuki ginen juteko pizkat, ze, bueno, 2016an gogoazen 17garren, rankingian, eta 16 oia zen, orduan, bueno, Inglaterrak baja eman zeban, eta horregaitxik jun ginen gu. Aiba! Orduan, horregon zan pizkat errebote, eta jun ginen, eta izan zan, gisa zan, postasuna hundisa, ez? Suerte hori ukin genuen, baina lana behin genuen bastante. Orduan, esan zestenian jungo ditzala, izan zan oso notizia política. Claro, tío. Bai, eukido suertia, azkenian ere kirol karreran bukaeran, Europako txapelketan, mundialak eta olimpiadetan be bai. Orduan, hor, ni lehen telebiztan ikusten eban, azkenian ni negoan bertan. Bertan, claro, tío. Orduan, oso politxa izaten zan, beraiekin igeri itxia, ez? Beraien onduan, justo. Eta azkenengo urtietan, zeintzu dauz ontxe momentuan top lista hortan, elitian? Hombre, a ver, Michael Phelps seguro, ez? Michael Phelps azkenian da... Bai igeilari honena eta bai kirolari honena betikoan ikuste dut. Behintzat medaia gehixenekin. Alexander Popov, haundisa. Hori ez dut ezagutzen, Popov. Phelps bai, baina Popov ez. Rusiakoa da, ontxe ja ez dau igerixan, baina azkenian da nire probetan oso ona izan zen eta azkenian oso famatua igeriketa munduan. Mireia Almonte bai, ez? Espainiakoa azkenean aipatu beharrekoa da. Azkenean txapeldu izan zelako olimpiadetan. Katinka Josu bai Ungara neska bat aipatziaren oso ona da, hainbat probetan, hainbat estilotan oso kompletua da, Michael Phelps bezala. Eta bueno, beste asko egongo dira, eta esan behar dutena da, nahiz eta Michael Phelps, Mireia Almonte, Katinka Josu eta oso onak izan, nik izan fijatzen naiz nire probetan, ez? Nire probak igeritzen dituztenian, azkenean konparatzeko, ikasteko, baina bueno, honenak nik uste dut edo famatuena eta arikuak horre dira. Markel, eta zure kasuan lau estilo ditugu, zuria crawl estilo libria da, baina beste hiru ditugu. Bai, hori da. Nik esango neban, neria dela crawl, gehien bat hori indotelako igeri, tximeleta da ipizkat, baina bueno, nik esango neban crawla da neria, ez? Orduan, hasteko, nik uste dut diferentzia handizena dela, bai, crawl eta bizkarreran, besuak eta hankak, hori zela lehenengo bat, gero bestia, bizkarreran eta crawlian hori da. Eta gero dauz, gular eta tximeleta, hor, azkenean, batera odiaz, bai besuak eta bai hankak. Hartzen dozu tximeleta, gora, taular, bera... Holan, baina bisak batera, ez da? Eta zen momentutan aukeratzen dozu? Venga, ni estilo hontan oso gustora sentitzenaz, venga, honekin aurrera, o bestiakin. Ni gaztetan, o txikitan, nintzen bizkar itxen eban igeri, eta crawl itxen banean eta itxen nitxun 1500 metro, 400 metro, probetan. Bai. Eta gero, oin dala 2 urte, itxen eban crawl, eta 50 eta 1 metro. Orduan asko aldatu zen, ez nire estilua. Azkenean, soiaz ikusten, nun soia zen azkarra beste batzutan baino, orduan horregaitxik, soiaz pizkat zure karrera bideratzen. Markel, eta olimpiadetan, ze distantzia, ze estilo ditugu, bertan? Bueno, crawletik hasita, da prueba gehien ditun estilua. Bai, mordua ditu. Orduan, ditu, 50 hasita, 1500era. Orduan da, 50, 100, 200, 400, 800, 1500. Hori da. Gero ditugu, bai bular, bai tximeleta, eta bai bizkar estiluetan, 50 ez da olimpikua. Orduan bakarri dauz, 100 eta 200. Bai. Gero ongo dira, estilo guztiak batera, ez da? Orduan, 200 metro estilos, eta hori da, 50 metro estilo bakoitzian. Eta gero dauz, 400 estilos dirala, 100 metro estilo bakoitzian. Gero aparte, dauz relebuak. Zuria, zure kasuan, ez da? Oso politxa da, oso politxa izaten da, eta gainera nik hori neban igeri, Eta orduan, lau 200 metro, bai libre erara, hau da,
bakoitzak 100 metro libre estiloan, krolian, Bai. eta 4 biderreun estilotan. Orduan, bakoitzak inbiak ditu, 100 metro estilo, estilo bakoitzian, 4 pertsona eta bakoitzak estilo bat. Bat, ez da zueixa. Horre dira proba. Puta, ez da lagitxe. Eta, bueno, distantzia diferentiak ditugu, bi mota, olimpikoak eta erdi olimpikoak 25 metrokoak eta olimpikoak 50 metrokoak. Eta zure kasuan, Markel, bueno, 100 metroko estiloak itxen zen ditu, krola kasu honetan. Eta, bueno, 25ko bat hartzen baldin baduzu erdi olimpiko bat, ez duzu geixa tardatzen, hainbeste bira eta bira emoten, alde baten eta bestian? Hori jende guztian duda da, ez? Jende guztiak hori uste dau, baina justo kontrakua da. Kontrakua, justo? Zer pentsa oso dituzula, 3 txiribuelta, baina azkenean txiribuelta itxiak ez da baskotarra, ez dozu denbora asko bihar. Orduan, hori ez dozu galtzen, baina, pentsau, txiribuelta bakoitzian bultza itzen dozula. Orduan hor, berriz hartzen Claro. Horrekin azkenian askarra bitzen dozu 100 metro, 50ko piztina baino. Bukatzeko, Markel Alberdi, zetan dabil ontsen momentan, inbeste urte pasata gero ja uretan eta uretan, oin, zetan dabil? Bueno, Joku Olimpikoak oindara 2 urte, eta, bueno, erabakin eman lagatzia pixkat, ez, bueno, eta nire bizitza beste toki batetik eramatia, ziren ingeniaritza ikasi neban, eta dakat, bueno, aukera oin, bez, eraman itxurako ikasketak eta egitik dakat aukera jarraitzeko pixkat nire beste lan hortatik jarraitzen, ez? Claro. Eta, bueno, gogoratu gaztetxuak importantia da kirola itxia, baina ikasketak ez lagatzia bai, oza, azkenean bisak ustartu enbia dia, aurrera erunal izateko, eta etorkizunean, bueno, proiektu politxu bat. Nik hori arginekan, bai nik eta nire familiak, azkenean lagunduko zestela nire kiroli bilbidian aurrera itzen, baina oso garrantzitsua zala ikasketak mantentzia eta aurrera ateratzia, momentu hontan eukitzeko zerbait nondik jarraitzu. Orduan, bueno, horregaitxik jarraitzu neban ikasten ingenieritza. 18 urtekin ere aurretu neban. Edarto, Markel Alberdi, eskerrik asko, bueno, goratu arpidetu kanalera, emoio zue atsegin dut, zelako artista Markel Alberdi, eskerrik asko, hemen dago, hemen azpizan hori da Markel, eta gogoratu YouTubeen euskararen partida, 22, iritxarte. Venga, Markel!